Bagatoz berriz ere seskulari berri batekin. Saio honetan Zarauzko udaleko hezkuntza programa interesgarri baten berri eman nahi dizuegu. Zarauzko udaleko parekidetasun departamentutik sustatutakoa da eta urte asko daramatza martxan. Programa hau harremanak hezkuntza elkarteak aurrera eramaten du, eta bertan lehen hezkuntzako 4. mailatik hasita ziklo ertaineraino Zarauzko gazteek urte guztietan zehar 6 orduko saioa jasotzen dituzte, hezkidetza eta sexualitatearekin zerikusia dutenak. Horretaz gain guraso zein irakaslegoentzat ere hitzaldiak eta formazioak eskaintzen dituzte. Urtez urte gazteek gai ezberdinak lantzeko aukera dute. Lehen hezkuntzako haurrekin autokontzeptua, autoestima, harreman osasuntsuak, etxeko lanen banaketa, hezkidetza eta sexualitatea jorratzen dituzte. DBH eta ziklo ertainetan berriz ere hezkidetza eta sexualitatea lantzeaz gain, genero indarkeriaren prebentzioa eta lanbide aukeraketan orientazio ez sexista dugu hizpide. Ikusten denez, programa interesgarri bezain osasuntsua da. Hau hobeto ezagutzeko bertako parte hartzaileekin hitz egin nahi izan dugu. Beraz, programa honetan hauen guztien iritzia jasoko ditugu. Programa ondo ezagutzen duen irakaslegoari programaren balorazioa eskatu diogu. Horretaz gain gelan sartu gara tailer hauen dinamika zuzenean ezagutu ahal izateko. Azkenik harremanak taldeko hezitzaile eta sexologoen ikuspegia ere aurkituko duzu. Benetan interesgarria. Bagoaz! Gizonak eta emakumeen arteko berdintasuna lortzeko. Azken finean, gizartea eraldatzeko, berdintasuna lortzeko eta emakumearen kontrako indarkeriarekin bukatzeko. Azken finean, ulertu behar dugu indarkeriaren oinarrian emakumearekiko diskriminazioa dagoela. Planteamendu horretan oinarrituta, hezkuntza afektibo-sexuala garatzen dugu ikastetxe guztietan, maila guztietan, lehenengo hezkuntzako 4. mailatik aurrera, eta orokorrean irakasleen balorazioak oso positiboak dira. Zarauzko udaleko parekidetasun departamentuarena ere bai, oso positiboa da, urteak daramatzagu programa hauek garatzen, eta hobetzen joan garela pentsatzen dugu. Gure iritzia programa honekiko oso baikorra da, ikasleek oso gustora hartzen dute bertan parte. Begiralerekin eta bertara etortzen diren hezitzaileekin harreman maila bat lortzen dute, guri ausartzen ez diren galderak egiten, eurei egiten dizkiete beste konfiantza maila batean. Ez dagolako gurasoekin harreman zuzen hori, eta orduan lasaitasunez hitz egiten dute beraiek. Behin baina gehiagotan gu geuk orientatzaile bezala zerbitzu hori erabili izan dugu gure ikastolan suertatu diren hainbat egoeren aurrean, aholku eske bertara joan gehalako hainbat gai delikatu nola tratatu bai ikasleekin, bai gurasoekin. Orduan, guretzako ere lagungarria izan da eta beraien aldetikan beti oso eskura izan ditugu eta disposizio oso onarekin lankidetza hortan aritzeko. Ikasleek normalean gustora hartzen dute. Azteko pixka bat guk ateratzen ditugu ohiko dinamikatik, ez? Klaseko dinamikak orokorrean gehienetan egiten direnak, baino desberdina da dinamika eta ematen du errazago sartzen direla horretan eta gustora hartzen dutela desberdintasun hori, eta gero ere gaiak orokorrean interesatzen zaie eta gustora hartzen duten, ez da batzutan barre asko egoten diren, lotxak egoten diren, baina orokorrean ongi hartzen dute, gero ere batzutan balorazioetan eta ikusten dugu kuriosidadeaz eta aparte pertsonalki hobeto sentitzeko eta agian beraiek zeukaten edo txartzat zeukaten zerbait normalizatzeko edo balio izaten diela, ez? Eta, ikasteaz gain ere saiatzen gara batzuetan ongi pasatzen eta badirudi lortzen dugula batzuetan. Esan genuen, zuen arteko harremanak, tutoreak ala kontatu ditere, eta zuen arteko
harremanak batzutan ez direla guztiz onak edo, ezta? Badaudela gatazka batzuk eta pike batzuk, neska-neskan artean, neska-mutien artean edo ez nago ziur. Orduan atzo esan genuen, normalean egiten duzugunak egingo gengula, bai? Hau da, klasekide bateri, esango genizkiola bi gauza positibo edo bi gauza on. Eta ez aukeratzeko, beti bezala, nire lagunik kupimena, bai? Zein nik laguna baldin bazaitut, erresa egingo zaite gauza politak izatea, ezta? Normalean, zegoen besta kostatzen. Eta zer esan nion, ez? Nik esan nahi edo zin pertsonari, nire ustez guapoa zea. Edo horpegi oso polita daukazu. Eta horrek ez du esan nahi gustuko dudana, gustatzen zaidala. Esan aldiot, ezta? Pertsona bat guapoa danean, nire ustez, bai? Denok ez dazkagu gustu berdinak, esan aldiot pertsona horrek, nire ustez oso guapa zea, haizea, adibidez. Bai? Eta ez da ezer gertatzen. Oso ondo, Imanol, oso ondo. Iker, ze zan diozu? Eskerrik asko. Zan dizu zure aurpegia gustatzen zaiola. Oso jatorra zea eta gogo asko jartzezu taldean daren berganen. Ikasleak orokorran balorazio oso onak egiten dute programari buruzkoak. Kontutan hartu hemen Monte Albertian ditugula lanbide heziketako ikasleak eta hauek jasotzen dutenak erdi mailako ikasleak dira eta gehienak emakumeak dira. Orduan oso gustora egoten dira programan. Azkenean beraiei zuzenki eragiten dien gaia da eta 6 orduko tailerrak izaten dituzte, 3 egunetan bandatuta egoten dira eta gero ondoren inkesta bat pasatzen diegu eta balorazio oso onak izaten dira. Azkenean gure ikastetxea, lanbide heziketako ikastetxea da, orduan lanbide bat erakusteaz gain garrantzia handia ematen diogu heziketa integralari. Orduan, udaletxea jartzen dizkigun baliabide hauek erabiltzen ditugu heziketa integral oso hori emateko. Orduan, guretzat oso interesgarria da. Ia nola hartzeuen ikasliak? Gai hau ikasleek ez du eukitzen aukerikan helduekin askotan lantzeko eta hezitzaileak oso giro hurbila sortzeue eta oso gustora lantzen due, bere kezkak azaleratzeitue eta gustora ibiltzeia. Gure programazioan barruan sexu heziketako saio hauek oso garrantzitsuak dira, plus bat gehitzeioelako gure eguneroko jardunai. Masajeak ematen zuen gustatzen zuen masajeak Gorko ideia zen pixkat agertzea, seigarren mailan nondikan lantzen dugu sexuen hezkuntza, bai? Balorazioa esan nahi dut pixka bat, nahi duguna eta hemen agertzen dena oraindikan ere askotan zena asketa daukagun sexualitatea eta ugalketarekin eta baita ere ugalketa barruan sartuta ere alata guziz ere nola zatikatzen dugun gure gorputza, ez? Hau da, badirudi genitalak bakarrik egongo balira bezala, ez? Eta harremantzen jartzen garean ez da hitz egiten gorputzetaz, plazerraz eta pertsonetaz, ez? Hau da, harremanetan jartzen direnak dira pertsonak, emakume eta gizonezkoak eta pixka bat horri buruz nahi dugu landu eta hitz egin, eta emakume eta neska izateaz, pluralean, ze modu dauden izateko, eta hori da saiatzen garena egiten, ez? Nik uste dut balorazio positiboa dela, ze beraiek sartzen dira, hausnarketa egiten dituzte, eta askotan kaleratzen dutena da, bizitzen duten egunerokotasunean, eta horrek ere zerpentsa eman beharko liguke, ez? Orokorrian denek ere ondo hartzen dute, programa. Ikasleen aldetikan, kanpoko programak normalian oso gustu hartzen dituzte, normalian beste mota bateko lanketa bat egiten dutelako, eta gurasoek ere egia esan normalian oso ondo hartzen dute. Bakarrik, batzutan ez jakintasunaren aldetik, ze gai eta zehazki nola lantzen dian ez dakiten ez, bildur batzuk agertzen dira. Baina orokorrian bai ikasleek eta bai gurasoek oso ondo hartzen dute. Irakasleak beti oso positibo baloratu dugu programa hau. Gainera, urtetik urtera ikusten dugu geroz eta osatuagoa dela, aberatsagoa dela. Irakasleak ere
errepikatuz juten dira urte batetik bestera, eta horrek ere irakasleei eta guri ere konfiantza handia ematen digu. Eta bueno, programaren bukaeran egiten da, antolatzen da tailer bat gurasoentzako. Eta horre ere gurasoak oso pozik eta oso positiboki baloratu izan dute beti. Bueno, valorazioa esango nuke oso positiboa dela. Bereiztu nahiko nuke arrazoiak, instituto bezala, programa honek lortzen du nolabeteko ikasleen heziketa integral bat, neurri batean. Ez bakarrik programa honek, baina bai laguntzen digula horretan, ez? Eta hori da gure zereginetako bat, ez bakarrik akademikoa. Eta alde hortatik garrantzia itzela dauka. Bestetik ere kontuan hartu behar dugu zein dan gizarte honen errealitatea. Eta programa honek garatzen dituen gaiak eta lantzen dituen gaiak gure kasuan gure gazteekin, DBH-ko ikaslekin eta zigela kasuan ere, eta alde hortatik ere oso valorazio positiboa egiten dugu. Eta gero esan dut ere nola eramaten den oso garrantzitsua da. Eman egiten zaigu aukera antolatzeko gure eguneroko dinamika gehi programa osagarri hauek. Eta oso ondo funtzionatu du aurten adibidez egin den antolakuntza. Eta ahaztu gabe, proiektu honek ematen digu aukera hezitzeko ikasleak oso importante, baina baita irakasleak eta gurasoak ere, familiak ere. Neurri ezberdinan, ordu kopuru ezberdinekin, modu ezberdin batera, baina oso interesgarria. Eta urten izan dugu esperientzia zigelako gurasoekin, eta oso ondo hartua izan da. Orduan, gurasoen valorazioa ere hor dago, positiboa. Eta ikaslena, programa hau beti baloratzen da. Baina ebaluazioaz gain oso positiboa dena, esate baterako, azken edizioan euneko bataz beste, zeren maila lehenengo DBH-etik laugarren DBH-era aplikatzen balin badugu, maila bakoitzan ateatzen da emaitza ezberdina nolabait esateko. Bataz besteko euneko 85 baino gehiagok erantzuten du oso positiboa dela proiektua. Beraz, valorazio ikasleen aldetik oso ona. Baina begiratzen balin badugu beraiek nola erantzuten duten saioak daudenean programa parte hartzen dutenean, orduan ere esan behar dugu oso naturalki hartzen dutela, zeren gaiak batzutan nola hartuko dute, ez? Hau lantzea edo oso natural hartzen dute, esango nuke komila artean heldutasun puntua handiarekin eta oso jarrera onarekin. Gogoratu Zarauzko sexu aholkularitza egoitzan Zuberoa kalea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez zure kontsulta bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula. Telefonoz edo online.